Black is Beltza 2 Ainhoa filmaren aurrestreinaldia izan da asteburu hontan Baionan eta Donibane Loitzunen. Arratsaldeon ikusentzuleok, Fermin Muguruzarekin izan gara hemen Atalante zineman eta azaroaren 16tik goiti ikusgai izanen da iparraldeko zinema aretoetan. Bestalde, Gabonei begira produkzio betean daude oso aitzinakoa den kristalputz egileen sektorean. Artisau batekin izan gara eta energiaren krisiaren eragina ere pairatzen ari direla esan digu hauesek gaurko gaiak, baina aktualitatearekin hasiko gara. Ongi etorri! Hogeita lau urteko Baionako emazte bat zendu da asteburuan Gran Basketorbidean gertaturiko istripu batean. Larrialdi zerbitzuek 5 lagun eraman zituzen ospitalera 2 autoren arteko talkaren ondorioz eta bertan hil zen emakume gaztea. Istripuaren nondik norakoak ikertzen ari dira orain. Azken hilabetean 3 gazte dira jada iparraldeko errepideetan eta bilana tragikoa da urtengoa. Urte hastapenetik 21 pertsona hil direlako trafiko istripuetan, horietatik 15, 24 urtetik beherako gazteak. Yucataneko segurtasun departamentuak jakinarazi du 2 pertsona atxilotu dituztela Valladolideko hotel batean hilik aurkitutako 2 herritaren heriotzarekin lotuta. Gorpuen identifikaziorako denbora behar badute ere, Michel Abado ziburutarra eta Asia Maiur direla uste dute. Atxilotutakoak 34 eta 51 urteko 2 gizon dira. Horitariko bat Michel eta Asiaren langile ohia da. Bera edo bere konplizea bikotearen kreditu txartelarekin dirua ateratzen grabatu ditu zaintza kamara batek. 2 gizonei taldean egindako homizidioa leporatzen diete. Black is Beltza Ainhoaren aurrestreinaldia eginda asteburuan Ipar Euskal Herrian. Fermin Muguruza sortzailearen 2. animaziolana Baionako Atalant zineman aurkeztu dute ostiralean, Jaigiroan egin den aurrestreinaldian. Ikuspegi nazionala dugu, hemen gaude, guretzako ez da existitzen muga, irundarrak garelako, irundarrok, eta gainera iparraldeko jende askok lan egin duelako ere bai. Filmean daukagu ahotsak jartzen, daukagu Manes Futs, Simun Futs, Peio Berterretxe, Marise Urruti eta Iban Rusiñol. Gero ere bai lanean aritu dira Gaztibeltza filmekoak, elkarlanean gurekin, laguntzen logistikoki, eta aldi berean itzulpenak egiten naia zubeldia. Beraz, lantalde oso ondia daukagu hemen iparraldean, eta horregatik gaur hemen zerbait oso berezia egin behar genuen, esateko hemen txegaude, horregatik horietako ordezkaritza handi bat etorri da, eta aldi berean bokale brass band horra arituko da, Baionako ikastola ere bai batu zaigu taloak prestatzen eta zerbait jateko egiten, elkar liburu denda komikiekin gauzekin, eguerditik dago dena salduta ere bai hemen, beraz posez txoratzen lehenengo emanaldiarekin, bihar ere Donibane Loitzunen larun batean, eta gero jaztelenetik aurrera hasiko naiz estatu frantsesean. Hala ere, egoera administratiboa tarteko, jada Hego Euskal Herrian eta Espainiar estatuko zinemetan egon da ikusgai. Ezin hobeto hasi dela, ez? Oso eskertuta nago, ez dakit zorretan esan ere, horre belodroman gertatu zenarekin. 3.000 persona horiek nola etorri ziren dena ematera, gurekin bat egitera, ez? Arnastera pelikula, amodio erakustaldi bat sentitu genuen, ez? Nola ere pandemia eta gero jakindaren eranaiari eskenita zegoela pelikula eta nire baitare desente sufritu nuela bere hutsaren gatik. Benetan horkoa esen izango dugu ere inoiz ahaztu eta gainera belodromoa zen, nebu horreakekin hor jo genuela, beste zerbait oso sentimentala, kutsu sentimentala handia zegoela, eta hor 20 urte bera ondago, hor Black is Beltza 2 Ainhoa aurkeztu genuela, beraz hori sekulako izan zen, eta horrek eman segun kriston indarra jarraitzeko ibilbidearekin. Lehen filmean Manes protagonistaren historia kontatu zuen, orain 20 urte beranduago kokatu da Ainhoa bere alabaren eskutik, hasieratik buruan zuen ideia. Baina ideia hori ja Ainhoarena ibiltzen ziztaidan oso polita kontatzea eta gainera aukera ematen zidarako iristeko 80. hamarkadara eta hain zuzen ere 88. urtean azken dantza kortatu nik bizi izan nuen guzti hori kontatzea lekuko izan nintzelako. 1988 urtea da. Ainhoa Durrizela. Eta 21 urte betetzear nago.
Garaia aldu da, egia jakiteko. Baita mendeku hartzeko ere. Errelatoaren gatazka puri-purian dago, eta ikusentzunezkoetan batez ere oso aukera gutxi ikusteko bersio ofizialetik gelditzen den zerbait, ez? Gu beraz hortxe sartu gara, 80. hamarkadan sartu ginen baita ere kortatu taldea osatu genuenean, eta orain sartzen gara kontatzen gure ikuspegitik, gure begiradatik zer gertatu zen urte horietan. Amatxitere! Ainoa, kezkatuta nengoen. Oso zail daukagula eduki euskaldunak erakusteko seme-alabei guk ere konsumitzeko edo guk ere gozatzeko euskarazko gauzekin. Fikzioan, animazioan, beste generoetan ere oso gauza gutxi egiten dira, oso zaila daukagu euskarazko ekoizpenak erakusteko, zabaltzeko, eta horregatik esaten dut, borrokatzen ari gara euskaraen alde olako gauzak ere bai babestu behar ditugu, eta horregatik dei hori egiten niola militantismoari, bestela bai oso ondo dagoelako, nik esaten nuen, zenbait jai antolatzen direnak, eta norbait mindu bada, sentitzen dut baina folklorismoan erortzen garela askotan, eta horren hau da kultura, hau da borroka fronte bat, eta euskaren alde borrokan jarraitu behar dugula, nahi dugulako bizi euskaraz, eta nahi dugulako Euskal Herri euskaldun bat izatea. Azaroaren 17 aurrera ikusgai beraz, Ipar Euskal Herriko zinemetan. Garaziko bidean, usu zuetariko askok erabiltzen duzuen errepidean, Lusuko kindegiaren alboan aurkitzen da Jean-Marie Gembo Beira putzegilaren atelierra. 2005-etik Lapurdiko herri honetan finkatua, Euskal Herri osoan aintzinako egin molde hau erabiliz Beira lantzen duen 3 artisauetako bat da bera. Travail du verre, les premières traces de verre qu'on a, c'est 3000 ans avant Jésus-Christ. Lehen beira aztarnak duela 4000 urtekoak dira. Aldiz, makila bidez putzeginez beira lantzeko teknika Kristo aurreko 500-ekoa. Duela 2500 urtekoa hain justu. Comme nous on le pratique. Baina lanbide honetara ez zuen bera tradizioak erakarri. Tiré par ce métier avant tout par le rapport avec le feu. Suarekin harremana eta materialarekiko lilura izan zen erakarri ninduena. Lortzen dudan emaitza baina askoz gehiago. Plus que les objets finis. Beira 1100 gradura urtzen dute, karamelu edo eztiaren itxura duen salda bat lortuz. Et donc on vient l'enrouler au bout d'une canne. Orduan makila baten inguruan biltzen dugu, nahi izan ezkero kolorea ematen diogu, eta jarraian puztu egiten dugu bola bat sortuz. Bola hori metalezko edo egurrezko tresnekin lantzen eta forma ematen joaten gara. Bestalde, etengabe berotzen aritu behar gara prozesu guztian zehar. 500 gradutik jaitsi ez dadin, hortik bera, shock termikoak beira apurtu bai dezake. Azkenik 500 gradura dagoen labe batean sartzen dugu eta 16-18 orduz apurka temperatura jaisten joaten gara. Hala ere, beira lantzeko tekniketako bat besterik ez da putzegileena, eta hauek guztiak balorizatzeko duela 10 urte, Tart et de Ref elkartea sortu zuten. L'objectif de l'association, c'est de défendre les métiers de... Helburua beira artisauak defendatzea da, Euskal Herrian egon badaudelako, tradizio hori badelako. Eta guretzat oso garrantzitsua da hau bestea dauden egin molde guztiak eta hau guztia belaunaldi berriei eta etorkizuneko beiragilei helarazi nahi diegu. Et de transmettre ça aussi aux futures générations de verriers. Bide horretan erakundeen laguntza ere badute, besteak beste CCI edo Merkataritza Ganbara, Lanbide Artisanalen Ganbara eta Lusoko Herriko Etxea, eta transmisio horretan avec l'association, parfois avec les autres artisans. Hainbat egitarau edo atelier antolatzen ditugu, baita beste lehengai batzuekin lanean ari diren artisauekin elkarlanean. Eskolak eta ikasleak ere bertan hartzen ditugu, eta Gabonei begira aurrentzako atelier bat egiten dugu, gaztetxoenek Gabon pinurako beren bola sort dezaten. Pour fabriquer leur boule de Noël, qu'ils pourront mettre sur leur sapin après. Ari horri tiraka, egunen batean gainera, Nous, dans notre idéal, ezagian eskola bat, baina atelierra jendeari eta lanbidea ikasten ari direnei irekitzea nahiko genuke. Egonaldiak proposatuz, zergatik ez atelier bat baina gehiagotan, gainera, Frantzian egon badaude eskolak, baina ez aldiz hegoaldean, eta hegoaldekoekin ere elkarlan hau sustatzea ederra litzateke guretzat. cet échange avec les Goalders. Bestalde lanbide zahar honetan lehengai nagusia ez da beira.
antzinako sektore hau ere mehatxupean jarri duen energia baizik. Aproximativement une tonne. Tona bat kakotx zazpikas kontsumitzen dut, hilean 2.000 euro inguru. Horregatik produkzioa jende gehien ibiltzen den garaietara mugatzen dut, uda eta gabonak kasu. On se pose plein de questions sur comment. Eta zer pentsatua ematen duela dio etorkizun hurbilak, prezioen gorakadaren ondorioz, shock termiko arriskuan baitaude egunetik egunera zartatuz doazen sakelak. Musikoak Donibane Loitzunen iaz hasi ziren hilabeteko lehen igandean hitzordua ofinkatzen eta utzi diote herriko auzoetan zehar txandaka eginen dute. Hurrengo zita abenduaren 4an eta hortik goiti maiatzera bitartean beti lehen igandean. Dantzarekin amaituko dugu gaurkoan, ikusentzuleok bihar arte.